Hortzegun hontan zabalduko da maiatza eta ekainerako ostegun eta ostiral aisialdi egunak programan izen emateko epea. Programa hau Iruñak zaintzen zaitu udal estrategiaren barruan 75 urtetik gorako pertsonei zuzenduta dago, erroldatuak lehen etxiz. 24 jarduera ezberdin eskaintzen dira gehienak goizez, ostegun eta ostiraletan ordu eta erdiko saiotan. Interesa duten personek 010 edo 988-428 telefonora dei dezakete eta bertan plazak deiaren urrenkeraren arabera osatuko dira. Jarduerak 2,30 € prezioarekin bakoitza independenteak dira eta Nafarroko Kutxa Fundazioaren zentro komunitariotan, adinekoen lokaletan eta adinekoen zentroetan egiten dira. Maiatzaren 4tik ekainaren 16 bitarte. Mindfulness, aerobik, psikomotrizitatea, arnasketa eta erlaxazioa, pintura, dantzak, kantua eta musikoterapia eskaintzen dira bertze. Proposamen hoien helburua da adinekoen autonomia sustatzea eta haien ongizatea eta bizimodu osasungarria sustatzea, isolamendua gizartaratzeko eta prebenitzeko aukera ematen duten jardueren bidez.